Zorionez, gaurko amotok zerrikusi gitsi dauko ordunguaz. Gaur, bilurri barik eta ilusinoz begitzen dotzegu aurriari. Baina herri batentzat ezinbesteku da bere historia ezautzie bere benetako nortasunaz jaubetzeko. Eta gaur, hain zuzen be, helburu horregaz antolatu dugu amotoko memorien egune. Herri honen iragana ezautuaz aurrera pauso bat emoteko. Emango dauzku ondatorri amotoko herrigunera. Ikurrinen irukoloriek lagunduta.